Nire izena Nerea da eta gaurko bideo honetan azalduko dut elikagaiak segurtasunez manipulatzeko 5 gako nagusiak. Gai hau nire ustez oso garrantzitsua da, batez ere gure arloan, etxezeteko laguntza ematen dugunean, pertsonen osasuna babesteko eta elikadura segurua ere bermatzeko. Etxean zaintzen ditugun pertsonak askotan adinekoak edo osasun arazoak dituztenak dira. Eta horregatik kutsadura eta intoxikazio bat saihestea oso garrantzitsua da. Lehenengo gakoa garbitasuna da, hau da oinarrizkoena. Eskuak ondo garbitu behar dira urarekin eta saboiarekin, gutxienez 20 segundoz. Janaria manipulatu aurretik eta ere ondoren. Adibidez, komunera joan ondoren, zaborra ukitu ondoren edo elikagai gordinak manipulatu ondoren. Horri ondoren berriro eskuak garbitzea ezinbestekoa da. Gainera, sukaldeko gainazalak, mahaiak eta tresnak garbi eta desinfektatutak egon behar dira, bakterioak ez zabaltzeko. Bigarren gakoa, elikagaiak banatzeak dira, kutsadura gurutzatua saihestuz. Elikagai gordinak eta pestatuak banatzea, hau da. Adibidez, ezin dugu erabili laban edo taula bere haragi gordina mozteko eta gero entsalada bat prestatzeko, garbitu gabe. Bestela bakterioak pasatzen dira. Horregatik, komenigarria da tresnak desberdinak erabiltzea eta ondo garbitzea erabilera bakoitzaren artean. Hirugarren gakoa, elikagaiak ondo prestatzea temperatura egokian. Prestatu behar dira beti, bakterioak arriskutsuak hiltzeko. Adibidez, oilaskoa edo haragia ez da erdi gordina utzi behar. Barrutik ondo eginda egon behar da. Gainera, mikrobulnean berotzen baditugu janariak, ziurtatu behar dugu guztia ondo berotzen dela. Ez bakarrik kanpokoa. Laugarren gakoa elikagaiak temperatura egokian mantentzea. Hotza behar duten elikagaiak oskailuan gorde behar dira, 5 gradu azpitik, bestalde, janari prest dagoenean eta bero mantendu behar bada, 65 gradu inguruan egon behar dira, bakterioak ez hasteko. Gainera, ez da komeni janaria denbora luzez giro temperaturan ustea, arriskutsua izan daitekelako. 5. gakoa da, ur garbia eta kalitatezkoak lehengaiak erabiltzea. Ez dugu erabili behar iraungita dauden elikagaiak edo itxura txarra dutenak. Adibidez, usain arraroa badute edo kolore aldatu bada, hobe botatzea da. Fruta eta barazkiak ere ondo garbitu behar dira, kontsumitu aurretik. Laburbilduz, 5 gako hauek jarraitzea oso garrantzitsua da elikadura segurua bermatzeko. Gure arloan, gure lana ez da bakarrik janaria prestatzea, baizik eta pertsonen osasuna zaintzea ere. Horregatik, higienea eta segurtasuna beti lehenetsi behar dira. Horri esker, infekzioak eta intoxikazioak saihestu ditzakegu, batez ere pertsona zaurgarriengan. Eskerrik asko entzuteagatik.